Esan dudan bezala, ostiral eta larunbat honetan, partaidetza zuzenaren inguruko jardunaldiak egingo ditugu Miramar Jauregian. Bertan izango dira, partaidetza zuzenaren gainean, nazioarte mailan adituak diren gonbidatuak. Baina gonbidatu horiekin batera ere noski, herritarrak, herri mugimenduak eta baita ere norbanakoak. Guretzat, behin eta berriz esan dugun bezala, oso garrantzitsua da herri partaidetzaz kolektiboki eta ezberdinekin hitz egitea eta eztabaidatzea, eta kasu honetan baita ere noski herri partaidetza zuzenaz. Baina ez hitz hutsetan gelditzeko. Donostiako udalean aditzera eman genuen bezala, herritarren partaidetzarako eredu bat martxan daukagu, eta jardunaldi hauek ere balioko dute eredu horren inguruan eztabaidatzeko eta herri partaidetzan Donostian aurrerapausoak emateko.